Arratzaldeon Euskal Herria eta ongi etorri txorien sasoi honenean saiora. Arratzaldeon Jaion Emaezkurrena. Baita zuri ere. Zemoz deskantzatu. Bueno, aukeran gutxi baino ba. Hombre, holako hamburguesa pusketa janda gero. Bueno, Euskaldunak hitzekoak izaten gara normalean, eta atzo postre gozo bat esan genizuen ingo genuela, eta hoixingo postre bikain bat. Osagaia desente dira, baina egia esan erraza da egiten. Ingo guna da pistatxo, kafe eta esti pastela. Eta jungo da zabaioi saltza batekin. Horretarako zein dugu. Lehenbizik, hau komenia egun batetik bestera itea, zegotza behar dugu, bi krema ingo dugu. Bat pistatxoena eta bestea kafeana. Oinarria berdina izango da. Litro erdi esne gaina, 2 arrautza gorringo, 100 gramo azukre, eta hemen 20 gramo kafe disolbagarria, eta ezberdintasuna pistatxoetan, 60 gramo pistatxo zurituta. 60 zeuden, oin egongo die 55 erola. Bai. Sagua ikusi zurtik, ez? Bueno, sagua, elefantea, ez da ez. Putrek. Bai, hoxe. Pinazik pistatxo jate dituzte baita, eh? Nik uste aragia jate nuen urtela bakarriko hiek. Bueno, hau, krema hauek zeren nun jungo dira, behingo dugu bizkotxo bat, plantxaskoa. Bizkotxo harin bat deitzen dana, eta horrek eramango ditu. 3 arrautza gorringo, 3 arrautza, 100 gramo azukre, 100 gramo gurin urtuta, eta gero, 50 gramo harto almidoia eta 50 gramo irina. Hau, moskortu inbarko da, beti beste da, lehorra geratzen da. Eta estia daraman ezarrezeta honek, almibarra zen izango da, estizkoa. Ura eta estia. Bestik ez, 250 gramo ura eta estia 30 gramo ero. Ez nima mozkortu behar. Horrekin moskortuko. Bai, moskortu da, busti, alkoholik estia botako, ze alkohola saltzak eramango du. Zabaioi saltza bat ingo du, saltza berezi bat ingo du. Saltza honek zer emango du, lehenko karamelu bat inbar du. Ez? 121 gradutara eta hortzako erabiliko dugu ur pixka bat, hor daukagu azukrea 75 gramo, gero glukosa, ez kristalak ez egiteko, koilara txiki bat, eta hori karamelu 121 gradutara dagoenean, 4 arrautza gorringo. Irabiatuko ditu ondo, eta zabaioi azkenean da maionesa baten familiko saltza bat. Baina hau gozoa izango danez, almibarra botako diogu. Ez? Eta denbora guztian mugitzen gaudela. Gero, behin, almibarra gehitu diogunean, esne gaina, anana gehitu, birrindu eta listo. Saltza hori badago. Eta gero muntatzeko garaian, bizkotxoa moztuko dugu aro batekin, moskortuko dugu, geruza bat arrotu ingo dugu, geruza bat kafe krema, gero bizkotxoa moskortu berriro, geruza bat pistatxo krema, eta bukaeran kakao pixkat gainetik botako diogu, eta oinarrian saltza. Horrela esan da, gitarrapatu zuen, ero nik uste dut, eiten joango gara, eta ikusiko zuen. Krema biak eitea, prozedura berdina. Orduan, ez dauke inungo misterioi. Bietan, esne gaina lehenengo berotzen jarriko dugu, eta gero bain bar ditu dana, pistatxoiek birrinden bargo ditu. Irina berko. Eta kafe disolbagarria hemen. Kafe disolbagarria ez badukazue, gero ez da horren beste arrotuko, baina kafe utzarekin eikia badago. Orduen, hau, berotzen jarriko dut, eta bien bitartean, arrautza gorringoak eta azukrea arrotu ingo ditut. Eta gero, hau, ona botako dut. Eta berriro ona, 83 gradu hartu arte, eta hostitzen. Gozogile kreman antzea edo? Gozogile kremak irina dauka. Hau izango zen, krema inglesa deitzen dana. Beti hor, garrantzitsua, 83 gradutan ja itzaltzea. 85etik ezin da pasa, ze moztu egiten da bestela. Eta hor, bueno, erakutziko dizu, behin baino gehiagotan erakutzi dizuegu, truko bada jakiteko termometrorik ez badaukagu, nazten jungo gara, eta hemen holan atzamarrakin sartu, eta ja, bi horma egiten dien holan, banatzen danean, ikusten danean holan, krema lodi badala, hori izango zen puntua, gutxi gora, be. Bai, noek hola itxasua, hoi da. Berdina, baina krema bialdetara jongo da. Eta gelditu ingo da. Hasieran fina ongo da, eta krema erori ingo da berantza, eta gero ja, egiten dugu, hor ja horti pasako dira judu guztiak gana. Eskatasuna, eta egitzi harrakatzetik, eta saldian, eta itxasua. Nabari da ez, aste santua bat horrela oso. Bueno, esan dako, hau berotzen. Eta gero besteakin, pistatxonakin berdina izango da, Bai, bera, pistatxok aipatuta hemen, txorienen askotan aipatu izan du ez, berarekin ditun ezaugarrietako, bueno, esan dezakegu zerrenda oso bat.
Baina, bueno, berriz gogoratze aldera, Irak eta Iran lurraldetako bertakoa edo jatorri hartakoa dela goraipatuko du, naiz eta mundura edatuta daun honen ekoizpena. Eta, esan dezakegu, mundu mailan horretan edo gure auzokideren Errioxara ere iritsia dela. Errioxan ekoizten hasita daude. Ez dakiguna da, ekoizpen hori jasotzen hasita dauden edo handiken urtetxo batzuk falta dien, ez? Ez, gaina ekologikoan ari ziren, da zate zuten, zerbait jasotzen hasi orduko 5-8 urte. Bai, hori hala da, baina adibidez, ustaritzen teakin izan ginenen ere, hori da azken finen, etorkizunerako lako ekoizpen bat, baina zeo zer hartzen hasita zeuden, gramo gutxi, baina bai, ez? Orduan, agian pistatxo batzuk ematen hasita daude, baina bere ekoizpen osoan ez. Horri tiraka edo horri eutxiz, gure ingurun edo pistatxoa sartzeko gogoa baldin badaukezu edo hori pixkat aztertzen nahi baldin bazate, esan behar klima gogorrak behar ditula edo mate ditula eta batipat lehorrak, ez etasuna ez dula mate, ez? Eta guzki beharrezko dula. Bai, lurra drenatu, gainerango Errioxako urak lurrak eta hona die, mastietakoak eta horiek hona die. Hori alde batetik, baina, bueno, gero zer esan behar, bitu, beste aukera balitzeke bestela, hemengo lurre ona balitzeke pinudin partez hori sartzez, pinudi ere izaten da, ez, hola, ondarean usteko edo olako... Bai, eta, zenbatera, ez dakit pinua gutxi gura da, 25 urtetara mozten die, ez, olako ma? Gehiore, bai, 50 60 ere, bai. Baina, normal 25 urte, horre gain sarrega, 25 urte. Zer? Pinuk, ez? Ota bai. Ez nik esateten ikusten, bai, nibak esateten zen nik haitu edauket, zuek ez duzu ikusiko ez emendiken. Ez gure etxen, baina haitu edauket, bai, hori azken finen izaten da. 30 urtera bai, entzun dut, eukalito asko zarinau, baina 30 urtera most, Durangaldean 30 urtera bintzat, mosten dituzte. 60 dauken nik haitu ez, eren eta hori azken finen belaunaldi batetik bestera pasatzen dela, ez? Bai tarten igual edo garbitza tokatuko dela, eta hori pixkatere bada, pelas, nire baina hau garbitzu batzetako, besteke amateko? Infusionatu du, hau ona. Arrautza gorringoak ona ez bota inoiz, alderantziz, bestela moztu inko ziren, betxo, nik lehenago uste nuen zala. Besterik gabe, orduan, pistatxoare antzeko. Pistatxoa antzeko ez. Igual lentxeago, ekoizpena bero, 10-20 urtetara edo 50 kilo eskuratzea badao, esan genezake pistatxo ondo bakoitzeko, frutu kantitate guzti hori, eta 300 urteetako bizitza izan dezake, bai, ekoizpena. Orduan, pentsa, bai, pixkat izan, iturrieta SL izango lezen, ez? Iturrieta SL pistatxoak, izu. Hor, konparaketa bat itera, bitu, hemen, arbendolak, almendroak eta baude, ez? Arbendol kiloa 3 eurotara ordaintzen da. Pistatxona 13 eurotara. Kiloa? Kiloa. Osa, nahi dut esan, diru aldetik ere irabazten dala. 13 merkena izango, horregatik, 13 gutxienez. 13 euro kiloa gutxienez. Hori bai, zuaitzak ere hola kostatzen da, almendran zuaitza 3-4 euro kostatzen da, eta pistatxo zuaitzak 15 euro kostatzen da. Baina, nik uste dut, inbertsio horrek. Gero zainketa eta guzti hori. Baina merezio. Berriro, orduan, indu nasketa, azukrea, gorringoak, hemen esnegaina eta kafea, berriro, hauzutara, eta oin, oberena da, Maria bainuan eitea. Hor, poliki jungo zaigo, eta mostea zailagoa da. Baina, zu basuan egin da eta ondo eragiten, denbora askorik ez daukagunez, eina alda baita, ez? Orduan, zu bebeian, emeki, eta hemen jungo nazten, pixkaneka. Eta temperatura hartzen oizian behin. Hoxe, esan dakoa, negozioari ez badiozuekin nahi, egi esan zai izan dateke, pistatxoa jatea gelditzen zaigu, eta egi esan pistatxoa jatearena edo kultura bilakatzen ari da oso eraman erraza dielako, eta horren lekuko da mendin edo mendibazterretan zenbat eta zenbat pistatxo akal edo azal agertzen nahi dien. Mesedez, ez bota azal horiek, mesedez. Ze azkenean, biodegradablea da, baina biodesagradablea ikuste du. Egia da, nik zenbatekin, hartu bananaen azalak eta mandarinanak eta bota. Biodegradablea da, baina ez da politia ikusteko, eta igo duzu, ez, gora. Hartu,
etxera jetxi, eta gero horre kompostan bota, eta listo. Gero pistatxoak zuen, alda baita ez? Pistatxo azalekin hemen berrerabiltzeko, olako aipamen txiki batzuk ekarri dizkizuegu edo olako iradokizun batzuk, baina horren aurretik badu hemen zigorrek beste aldarrikapen bat, eta da... Bai, mesedez. Gaur egun parkinetan, bakizue parkinetan joten da tiketa hartzen duzu, nero kotxea ateratzekoan ordaintzen duzu, eta normalian joten zarete, eta ja gaur egun, parkinak kotxea bezala guaino askarragoa dira, eta ja irakurriten dute gure matrikula, eta irekiten dute tiketa sartu da, bez? Jendea guk handau parkin bat Durangon, eta dago lurra, eta Bilbon beste batean, dana tiketekaz botata. A ber, makina hori azkarra da zure matrikula irakurri du, eta barrera ireki dizu, baina ez dakizki tiketa hori jasotzen. Ez bota tiketa lurrera, mesedez. Hau da, zuen gorputzatala, besoa, programatu, hurbiltzen duzuenen makinara tiketa berriz sartu, ez, baina izaten da, hola, subkonsienten sartuta dugu gaudelako programatuta, bueno, hau sartu behar dugu, baina, irakurtzen duen hortan, altxatzen denen olako barrera hori, zuk, besoa, kotxe barruran sartu, leio iriki, eta hori, zutarako. Ni bagus egiten duen, ja badakit, parkin hortan horrela dabiela, eta tiketa askotan, gero badazpada esan zidaten hobedo dala gainean eramatea. Baina ordainduta gero, sakarrontzi badau, eta sakarrontzian botatzen dut, eta listo. Baina, ez bota lurrean, ez. Laren jasela, ez? Ez, eta pistatxo azalak ez dara. Pistatxo azalak zertarako berrera bili etxean. Lehenengo eta behin, zigorrek esan duen bezala, su egiteko, erabili ditzakegu. Eta, hemen komentatzen haitu da, ez? Pistatxo azalak beretan su egiteko onak die? Ea, gu... Einez, ja nik uste dut hor behian, lehenko oinarri bat jarri, eta betiko periodiko zatiak, eta alare adar batzu jarri. Babarrun azalak ere erabiltzeie sue iteko garai hortan, ez? Baina ez da hain esaten genezake sue hartzen erraxa edo ez duolako galda iten. Intxaurra azalak aldiz bai, intxaurra azala oso osona da. Pistatxona, behitu. Hobe sutara botatzea mendi bazterrera baino. Baina bai berrera bi dezakegula eta adi lorontzietan drenajea edo iteko sistema hori. Adibidez, izaten da, harriko eskorra jarri, gero sustratua edo lurra eta gero ja landarea sartu. Harri horren ordez, pistatxo azalak edo jar ditzakegu. Edo harriekin batera, orduan drenaje sistema hortarako lagungarri da. Eta baratza baldin baduzue, hau ere oso ideia polite da. Eta da, birrindu, mailu batekin edo pistatxo azalak hartu, birrindu edo txikitu, kolpatu, eta hauek letxu edo olako landarek jartzen ditun garaien, badakizue barek eta karakolak edo barraskioak eta gerturatzeiela, eta hor sistema bada barkatu arrautzen azala jartza ingurun, botika beharren. Pistatxon azala ere hortzen txetuta jarri daiteke. Jonik arrautzen azalen nukan entzun? Hori sistema oso, berrera bilgarri da. Azken finen da modu bat, baratzen ahalik eta esanen genezake pozoin gutxina edo olako kimiko gutxina erabiltzeko. Azken finen, beraiek doazenen, pixka ziztatu itxei eta beldurtu iten die. Orduan iten da olako muga, barrera edo olako sistema bat. Interesantea. Eta bestela, etxen umeketa baldin badituzue, edo zuei gustatzen baldin bazaizue olako eskulanetara edo bideratzea zuen denbora hori, indezakezuena da, argazkitako markoetan txaka-txaka jarri, gero margotu, eta badaude aukerak. Pazientzi izan ezkeo, eta denbora izan ezkeo? Oso ondo. Gu pazientzikin hemen ari gara, eta, hain erakutziko izu eta oraindik, hemen, oraindik, fina dau. Noe ikingo, orduan. Itxoin, eta edoa ja 72 gradutan erodoa, baina azken 10 gradu hauetan korputza hartuko du, nabera ituko zuen. Eta eroin bardana azkarroztu. Orduan, hau badoa, pixkanaka, eta gero ja ingo dut berdina, hau ostutzen sarri, eta pistatxonakin. Bale. Gustatu baldin bazaizu pistatxon azalakin zerrin daiteken jakinduri hau xumea da, azken finen gure aurreko belaunaldiek zeukatenakin edo alderatuta. Eta, noski, gure Jakobarrek ondo dauken jakindurikin alderatuta zeren. Baina, zerrenda hori benetan, irakurtzekoa da dena.
nik sukaldekoa apartatu edo pixka. Eskerrak, bestela saioa ez du bukatzen. Bueno, zeren ingurun ari garen kasu honetan, argi aldizkarin Jakob Arrekondok zutako hautsa edo egurraren hautsarekin... Errautza. Hori bai, errautza bai. Bueno, hautsa, zutako hautsa esaten diogu. Bai, errautza. Errautsoiekin zerin erabilera eman daiteken edo lako aipamen potente eta sendo bat eta benetan irakurtzeko merezi duena argitaratu du. Orduan, irakurringo dut sukaldeko saia, bai? Badaude gero hor botikinaren inguruan eta etxe bueltaren ere zertarako erabili. Lehen esan duena, baratzerako bai, somorrondakota, baita. Zutako hautxe lehenengo eta behin lurren loda honen arrotzeko. Bai. Bota eta bai. Bueno, eta gauzek egiten. Bai. Sukalderako, bai, bueno, azken finen gure hemen sukalde ingurun gaude eta gurea sukaldea da. Orduan, Jakob Arrekondoren baimenarekin zure testua. Sukaldean egur errautsa orantza gisa erabili izan da. Hau da, orantza da ama orea edo esaten dena. Gaieta eta antzekoan altxagarri. Ezkurra jan nahi badituzu aurrez taninoa erauzi behar zaie eta errautsak lan hori errezten du. Likenari agina sartu nahi badiozu, likena, barkatu, gelitxu ingo naiz hemen, likena da, zuaitzetan daun goroldi hori eta antza jan iten da. Goroldioa? Goroldio moduko bada liken, eta gaina saltzen da liken de Islandia bezala ez, Islandiako likena, bueno ba. Hemen berak esaten duna. Likenari agina sartu nahi badiozu, errautsuretan beratzea komeni da, Islandian egiten duten moduan. Garbitasunerako laguntzaile ederra da, harrikoa egiterakoan koipe arrastoak kenduko dituen xaboi kozkorra egiten da errautsarekin. Lehengoan aipatzen genuen hemen txinbo talaka, etxen sosakin ez baino, errautsekin ikia da. Eta tximinia kristaleskoa daukatenak hori garbitzeko ere, berdina, ere. Berarekin lixiba ere egiten da gobaba egiteko. Baita iragazi eta uretan nahaztuta orbana kentzeko ere. Gu hemen lehengoan aspirina bera bitu. Tximiniko olako errautsa berreskuratu eta hortzen. Erremedioa. Errautsa hautsa sukalde bazterrean jarrita ez omen da labezo morrorik hurbiltzen. Animalion arkakuxoak ere berdin. Animalion zer? Gure animalioa? Baita. Vale, bueno ba. Usainak eta ezetasuna bere ganatzen ditu, ozkailuan, gela eze batean eta abar, jarri ontzi batean errautsa, hobe ikatz puxkak baditu. Eta aina, antza, eta frogatuta, berak esaten du, gauza batean, honekin ez dut frogain, baina beste denak frogatuta eta aterata. Xapo. Ikusgarria. Bueno, hemen indizuet, ez da egite motzan ikusi da, nola egiten zen marra, egin daukagu krema, eta hain joango naizena da, pistatxoak birrindu eta berdina egingo dugu, hau ostutxera, eta gero etorriko gara eitera gure bizkotxoa. Orduan, pistatxoak utxia zugu birrintzen, krema egingo dugu, ez dizu prozedura berdina, eta ja, hasiko naiz, urrengoek. Gure bi kremak eginda, eta oskailuan osten. Orain bizkotxo egiteko garaia. Labea 180 gradutan, beti lehenago, piztu bizkotxon bat, berdina, edozir, labean egin behar duzuenean, lehenago, 5-10 minutu lehenago piztu eta bero egotea. 3 arrautza gorringo hemen dauzkat, 3 arrautza osori botako ditut bertara, eta gero, azukrea eta arrotu. Eskukin, ero agaskakin, ero nahi dugunakin. Eta gero, ja, bi baetuko ditut irina eta hartu almidoia, eta listo. Ez dio botako altzagerririk ez ezer. Eta gurina bai. Oso goxua. Arra. Zer egiten dizu, barre, Mari Carmen? Eskukin, arrotu esan ez dut, eskukin imaginatzen. Eskukin, eskukin, hola ni, hori da, agaskakin, baina eskukin, eskuekin nola? Bueno, ni badaukat antzinako adaska bat, egurrezkoa zena. Dena egurrezkoa. Zien 3-4 zulo lan makila bat, eta alde bat zulo, eta hor aizea sartzen zenion azkenean. Eta, ostra, behin etxean saiatu nintzen horrekin arrotzen da,
Kosta? Uste nuen zamar zenula Le Machine, note zen Bai, Le Machine, ez, hori espada gaur egun zerbait egatia. Vale. Egurrezko goiarak eta jarraitzen dute egote, baina hori ja ez da. Hori, noiz bai pentsatu izan dut, garai bateko lako agaska elektriko hauek, barilla elektrikoak esaten dena nola, otezien, eta bazuen beste sistema bat, ola ardatz bat, eta ematen zitzaien nola, Hori ja modernoa, maja. Bueno, maja, ionela ze mende batzuk. Bai, baina hori nahi duzan, konparatuta ni neukanakin, hori bai zara... Are, eta... Hori bai zara zarra. Bai, eta lehen lapiko askarrak eta ez zeuden, eta olakoetan nahi bazen duen zerbait askartu ero jartzen zuten, taparen gainean pisua jarri. Jarri batzuk, gero holanda, hor nahi eta nahi, presio pizkat ingo zan. Bueno. Buruei ematen, leku baino buruari gehiago ematen zieten, desente gehiago, beste belaunaldi batzuk. Hori da, bida, belaunaldik aipatuta. Egi esan garai hontan, 2022 urte hontan, zenbat belaunaldi elkar bizi gara batera. Ez? Konta ditzakegu, 5 behintzat bai, edo agian 6, 5-6, txoin, Bauket eta ekarriet eta 5 belaunaldi elkar bizi gara batera. Egi esan batzuk eskasi gorena ikusitakoak daude edo die, eta gero, teknologin olako geriztean edo jaiotakoak daude, eta horre gorenean jaiotakoak, ez? Gu esan liteke zutani hortxe erdi gelditzen gala, baina, guazen aipatzea zeintzuk dien belaunaldi hauek edo, zein elkar bizi gean. Lehenengo eta behin, bigarren gerrate mundialeko belaunaldia dago, eta hola izendatzen da. Eta hauek gaur egun, 107-85 urte bitarte hortako jendea da. Hauek esaten da galdutako belaunaldiaren ondorengoak diela. Gero, bigarren belaunaldi bat, elkarbizigan hauen bertan, belaunaldi isila deitzen zaio, eta hauek gaur egun 84 eta 77 urte bitartekoak die. Isila, Hala, azkenen bakizu, ez, hor pixkat. Opresioa, eta esaten dena, pixkat. Gero, boomer. Boomer ez olako zea hori, Txiklea ez. Ez, boomer belaunaldia. Hauek gaur egun 76 eta 57 urte bitarte ditue, eta hemen esaten da urte hauetan izandako jaiotze tasa gorakada medio edo dela izendapena, bai? Boomer. Hoxe. Egi esan, ez hori bakarrik, belaunaldi hontako asko mendebaldekoak batipat, telebistakin azitakoa die, lehen telebistak agertu zien, eta ez hori bakarrik nerabezien garai hortan edo gaztezien garai hortan ere, pixkat errebelde edo errebeldia hori edo agertzen zuen nundik, rock musikatik, ez, beraien identitatea eta beraien hortasuna edo... Kampainizko lako galtzak eta ni ikusi eta argazki bat horko boomerren olako... Bai? Pantalon, kampana eta... Baina hori nerabea ikusi dezakoen, gero honen ondoren zein datorren X edo isa belaunaldea, eta hemen tarte hontan 57 eta 40 urte bitartekoak sartzeie. Zu, adibidez. Denok. Hemen mordoska isakoa. Ni ez naiz isa. Hau, kutxoa nahiko arrotu zaik, gurina urtuta, eta gero gehituko izkiot bi irinak. Emeki, eta biriki... labeko paper gainean, eta labera 8-10 minutu, ez du bergeio. Isa segatik? Zergatik ezakizi, izendapenok jartzen ditunak, berak jakingo du edo, hauek izaten dien normalen olako itzalditan edo olako goi karguek edo jartzesaten duena. Belaunaldi hau, holaxe pasatzen honekin, baino bai gero olako azterketa bat iteko jende urte bitarte hortan esartzen dienak, adibidez, bai esan dateke belaunaldi hartakoak edo familia tradizionalan lehen aldaketak arnastu izan zituela lehenengo eta den jaiotze kontrolatuak dorri zien edo izan zien garai hartan dibortzioak, ama ezkongabek bideratutako familia, genero ekitatearen lehenengo pausoak ordun ematen hasi zen edo bintzat agertzen, ahots hori ematen edo agerikoagoa izaten, hori hor sartzen da urte bitartekoek intzuen bideoi esan ditekena. Gero milenialak gaude, hor ni sartzen naiz. Justo, urte arte gaiti. Baina... Vale. Eta? Milenialak 1981 garren urten jaiotakoak eta 1986 garren urte bitartekoak gara, kasu hontan, eta esan dakoa 40 eta 26 urte bitartekoak edo sartzen gaur. Eta naranjito ezen duten ezagut.
ezautu, kontzienteki edo konstinteki, ez da bire. Baina, bueno, esaten da belaunaldi hau bakarra garela. Zergatik, bueno, besteak beste, bai, belaunaldi digitala garela, ez? Digitala edo aro digital hori hor sartu zela, baino balio etiko handienak dauzkegula, sozial edo balio etiko sozial handi dauzkegula hondiken. Handienak ez dakit, baino badaitxula behintzat, mantentzen ditula. Digital aro horren barrun. Eta gero, bueno, hoxe, parekori gabeko gehala. Eta amonaik ez daukazu, ez? Ni hau, benetan esate izut eta aitortzet, hau olaxe irakurriet eta olaxe jasoet ez dut nik asmatu, baina jai hartzen duen hortan, aprobetxatet eta sartzen naiz belaunni aldi honetan. Zut artean sartzen zarekuz. Zurean esartu nintzeke, baina ez sartu zozea, nahi aukera dauketo baten obesten 40 urte hortxe mugan, hau, bueno, sartzen ez multzontan. Aukeran. Bueno, gure ondorengoak zein dien jarraian datorren belaunaldia Z belaunaldia esaten da, eta hauek 25 antzeko. 25 eta 7 urte bitarte dituen multzo hori sartzen da, Alberto, zu barkatu baino hanka bakutzen 25. Urruti. Labera, 180, 8 minutu, gutxi hau. Bueno, hoxer, eta hau bai da benetan eta guztiz belaunaldi digitala esaten dena. Baino aldi beren mundu mailan edo zailtasun batzuk pairatzen eta jasaten edo nabarmentzen nahi dena. Zeintzudien zailtasunoik lehenengo eta behin soldatan arrakalak edo gorakadak edo hauek jasaten nahi dielan mundu ere zailegoa dao, eta bueno, pixkat alde hortatik ez dau erresa gaur egungo gaztentzako mundue. Hori da pixkat, ez? Eta gero azkena da alfa belaunaldia edo T. Eta hau die 2010-tik honea jaiotakoak. Eta esaten da edo aurre ikusi da hauek heldutasuna iristen dienen 2030-40ko buelta hortan, benetan esaten dena olako historiako belaunaldirik oparoena izango dela. Zergatik, bueno, lehenengo eta behin hezkuntza formalena jaso duenak izango dielako, hoxe. Famili txikigoak izango eta suposatzen da oparotasun hori edo behintzat gu baino bermatugoa izango duela. Auskalo. Baina, bueno, obena zurea da, ez? Bai. Hau hartu dezakegu guk hemen esaten dena, pixkat berritxukeri bat bezala, edo bitxikeria bat bezala, edo besterik gabe, informal, ez, modu informalen, baina gu olartzen duen bezala gure goikok ez du olartzen. Gauze da hau, hor goien daudenak benetan aztertu iten duela, eta zertako aztertzen dituen gauze guztiok, azken finean, bakoitzak erosteko zer modu ditun edo ze ohiturak ditun eta hauek ikusteko, kalkulatzeko, eta gero bakoitzari nola saldu estudiatzeko. Momentu batenik, beira, hori labean sartu dut eta almibarra egin dut. Almibarra egiteko ura jarri dut berotzen, estia bertara bota dut, eta estia behin disolbatu danean, listo. Hau badao, ena zure generaziokoa, baina gauzak askarriken badakit. Ai, txiko, Jesus. Ze Aten gatu nintzen. Eta bain ingo duguna da, zabaioi saltza. Horretarako, azukrea. Hemen botal genioke limoi txantxa batzuk nahi izan ezkero, ero nahi duguna. Ur pixka botako diogu. Baina pixkat ezer, azkenean behar duguna da disolbatzea. Jak? Venga, pixka dio. Eta glukosa. Glukosa, txorienen behin erabile gona. Manipulatzeko inbar dana da, hau itxatzi egiten da eskuetan, erabiltzen duzuen koiaran edo dena dakoa. Eskuak busti ondo. Eskuak busti, koiara busti, nahi duzuena. Guk normalean, jatetxetan dago izoskiak egiteko eta erabiltzen da asko, eta egiten dara horreko poto handitan, da orduan eskua sartzen da, eta eskuekin ataratzen da, ez? Eta honen funtzioa glukosana izaten da, gehien bat izoskiak eta egiteko garaian, egiten duena da, izosten danean, kristalak ez ditu egiten, ez dira sortzen. Orduan krematxo usten ditu izoskiak. Hau gabein aldira izoskiak, baina honek beti emango digu 2.0 puntua. Eta honekin bai komenia termometro ukitea. 120 gradutan dagoenean, oin hartuko ditugu beste lau arrotza gorringo, hauek arrotuko ditugu, eta gero hemen ere berdina. Baina arifin batekin, hau almibarra da, azkenean merenge bat egiten dugunean bezala, kasu hontan, zuringoak erabili beharrean, gorringoak erabiliko ditugu, ingo duna
Adaska batekin gorringoak arrotu bitartean, gora botatzen, almibarra. Eta gero izango da, esne gainarekin, kirtx, ekarri dut, gerezi, kasuntan, gerezi patxarra, eta gero ananak. Ronakin oso ondo beratzen da, baina, bueno, kirtxa hor geneukan bueltaka eta beti izaten da. Kaldan dagoena erabilindar, ba? Botestu egin duz, da? Eta eratea, oso likor sale, ni behintzen. Ez. Oire izatekotan, salbuespenekotan, ez? Hori. Bueno, beida, belaunaldi guztiok, egia esan oain batera gaude, eta batak besteak baino, esan genezake 11 ikusteko jaioagoa dela, edo ez? Gu behintzat 11 ikusi ditu eta 11 ikusiko ditu guendik, baina gure ondorengoak ez dakit. Azkena, mundu hontan etorri dena, zure famatuare gustokoenaren edo zure celebrity gustokoenaren salamia. Jaion, estingitu ingo gara. Estingitu ingo da gizakia, baina txotxoloa garelako. Osea, okurritu zaio nahi hori egitea, benetan ez dago burutik oso ondo. Bueno, eta bere jarraitzaileak baldin eta jarraitzaileari baldin badu. Eta hori eskatzen du, haitu, ze benetan asuntuak adin badaukazuenak esango dugu. Gaztiak esango dugu, que guai. Que guai! Mesedez, Ez dakit, igual nire pusketa bat nahi dute. Lepatzeko bat. Igual nire pusketa bat nahi dute. Bueno, guazen kontatzea zer den azken berri hau, zure famatuaren edo famatu gustokoenaren salamia lortzeko sistema hau edo. Bueno, antza, Byte Labs, enpresa kalifornianak zure celebrity gogokoenaren aragia zindako salamie saltzera jarri do, eta horretarako zuk famatu hori edo celebrity gustokoen hori, adibidez, Brad Pitt, esateko. Eta zeiten, edo xerra bat hartu honan iporditik? Biopsia txiki bat antza, biopsia oso txiki bat, eta, bueno, hortatik azken finean amazelulak eta eskuratu, eta hauek lagin baten moduan edo jarri, hauek gero eunak eta sortzen ditu, eun horietatik gero aragi egiten du, aragi horri gero gatza piperra, hori azukaldea sartzen da, gatza piperra hori ura, eta salamia, ogitartekoan sartu, eta zu, hoixen, oiarra bezala lepoa tente jarri, eta joan zaitezke kaletik. Brad Pitt jaten nahi nez. Bueno, gure aburuz edo nere aburuz nik uste batera gaudela, gizakik, iparra galdu do, eta hau kanibalismoa da. Kanibalismoa, da, nora eza jota gaude. Zeine, baina, benetan, eta jendea ongo da, ordainduko duena horregatik. Bale, horreaino, listo, gure aipatu dugu eta gure eritzie. Ni egi esan ez dut pentsaturein zeinena nahiko nuken, edo zeine celebritina nahiko nuken, zu bai. Ez, egonez, baito, egonez buruari ematen. Ez, egonez pentsatzen zeinena, eta ez dakit, egi esan... Esan egie, zein esan dezun. Ez, ja behin hartzekotan norbait ondo janduena, hartzakena, erolan hartzakena goxua egongo, ez dakit. Horre beti ondo jan izan du, eta zerbait pegatzen den, baina ez dakit, egizan bueltak ebilin ez dut okurritzen inoz. Bueno, guk ere zuen eritzea jakin nahi dugu, eta horretarako hemen gure helbidea edo irikitzen dizuegu txerinio abildua itb.eus idatzi bertara, eta esaiguzu zer iruditzen zaizuen, edo bestela zeinena aukeratuko zenuketen. Zer iruditzen zaien nik imaginatzen dut. Hau listo, egun da bat. Baina zeinena, hori, eskatu. Eskatzea libre. En fin. Baina gero hortikene artista edo celebrity edo ospetsu edo berdin dio zientzialari beti joten zaigu buru artista eta zergatik, gran error. Ez, hori da, izan alda, nik esan da, sukaldari bat. Hori ba. Ero izan alda, ateratzea nahi? Ez, mitxo. Vale. Izan alda, ez dakit, asmatu duenak ez da izer. Edo arestian aipatu genuen, zientifiko zerrenda hori, dena delakoa, hauek preste hon behar du biopsia hortatik pasatzeko ere, Ostutzen utziko dut, hemen. Xinontan, bale, hemen hori ez tala erretzen. Fin. Hau da plantxa. Plantxa? Gero, molde, hau beru da, honiokan beru da, zegoen pasatu ingoizit. Ez to problemaik. Bueno, esan dakoa. Esan, noena nahi duzue. Nirea nahi baduzue, lasai, niri biopsia bat estirat egingota. Nik ez dut utziko nire pusketa bat hartzen. Zer eta salami eiteko. Salami eitzek gustatzen. Nintzazu, ez da gehiago golki batzuk, salami gaina hori saltxitxo jantzekoa da, txoixo jantzeko. Familia horietako batekoa da. Egie, txistorra esan baztuen, Hoi da.
eskatu zigorriturretan aragile eta horrekin txistorra erra dengo du. Santo Tomasetarako, zer hilberrik ez? Una. Venga. Bueno, hoxe, hau nastu ondo. Desengo du eta gero birrindu inbar da. Inbar duguna da, ananakin, esnegainakin, patxarrekin. Pasatu inaiz patxarrekin, hau ez du errebe. Zer neurri erabiliezu? Bia, hori Mississippia. urrengo baten ekarriko du, neurriak, badakizkizu zuek neurriak nola dien, atz bat, bi atz, zenbatekoa, bai urrengo baten dako. Zeran da? Garai baten ez zeudenen olako esaten den arregla edo olako neurririk atzak erabiltzen ziren eta bakoitza gutxi gora berako bat zen. Olako bilketa bat itxen nahi naiz eta ekarriko dizuet. Bueno, anana. Anananon. Bihar eskatuko du ez, gure nausik da, anana. Zego zu da, anana. Hau freskoa dira, ez da almibarrekoa, Bale? Jakin ezazuen. Baina almibarrekoa erabili liteke. Berdin. Bai, a ver, berdin. Ez da bingo problema. Guk egia esan hau, errezeta frantzian iten gendun, eta freskoak iten gendun. Baina almibarrekoa, berdin. Berdin. Bueno, beira, pistatxoan inguruko lako bitxikeria batzuk berreskuratuko banitu zer iruditzen? Bota? Hemen kontatu izan dugu, ez da, irrifarraren frutu lehorra edo deitzen zaiola, zoriontasunarena ere bai, eta horren lekuko antza, Txinan, urte berri, garai hortan edo urte berri esartzen denen, zoriona opatzeko edo opari gisa ematen die. Beste alde batetik, garai baten ere, uste izaten omentzen, pistatxondoan, frutuak kraskatekoak ateratzen zituenen, irikitzekoan kraskatekoak ateratzekin, horrek oparotasuna ematezula eta bikoteak bertan gaua pasatzen gelditzen omentzien gerizpe hortan. Orduan, baina zuk ez duzu esan beste tokitan azala edo beste modu batetara... Ni bat irakurri nuen, hemen gaizki iten dugu. Gu normalean zuritzeko pistatxoa nola iten dugu. Oso nola itxoz. Hartu irekiratik eta klak. Klak. Bain behar dana, irekieran hartu, zapaldu hor, eta beste alde ireki egiten omen da. Klak egiten du beste alde hor. Eta holan atxasalak ez dituzu guzten. Uresten ezo? Egitan? Nik irakurri, gero egiz hartu nituen, eta oso irekita daudenetan, sistema hori alde batetik egin eta beste aldetik irekitzea funtzionatzen du, baina batzuk ez die egoten hain irekita. Eta horretan, eman da, Nei logikak ematen dit, guk iten duen sisteman irikitzeiela bestetan ez itxingo litzekela, ze azken finean... Ez, bestaldeak kraskatzen da, eta orduen, era bate zabaltzen da. Ingo du apostue? Ez. Probatu nituen, Eta, lortu zen humanetan? Baina esan dizut, oso irikia daudenetan errez eiten zan, baina batzuk ez daudenak hain irikiak, horrei ez dutzean, bestaldetik ez zion, palanka egin ez duten dena. Palanka? Palanka. Hortako muskuiuketare, hola hasi barko irikitzen, no zer? Muskuiuk, beraiek irikitzen diguruakin, maha. Bueno, utzi guzu hau pixka jasotzen, bi kremak oso hotzak egon behar die, eta arrotu egin behar ditugu, eta baina arrotuta dauzkagunean, arrotako men, arrotzaia, montatzen etorriko da, ingo duna moztu, gure bizkotxoa honekin, gaieta antzeko batzuk ingo ditu, eta ero, geruzaka. Zigor, zuk irakurriko zenun kakauetak zapalduta, pistatxo gulertu, ez da posible. Pistatxoa. Ales, makina, erosi, bendinen. Lagunok! Bueltan gaude, saiatu gara pistatxoak bilatzen azalda guzti. Guk hemen demonstrazio txiki bat iteko, baina beste gumaterak utziko du. Euskaldun guztik antza ados jarri zate, pistatxoak jateko eta denak zurituta gaude. Saiatu gara, aurkitzen honek, behar denak kanpoko eskolakin. Barruko azala ez, kanpoko eskola. Erakutsi gero, egin froga zuek etxean bestela. Erosi momentu baten pistatxo batzuk eta irekita dagoen aldetik, zapaldu hortik eta bestaldetik irekiko dio. Kusiko zuen. Indarrein da, ni hemen bizkotxoa moztu dugu, eta hotza dagoenean, egingo duna da, mozkortu, almibarrekin busti ingo dugu. Eta hemen dauzkadu bi kremak. Hau da kafeskoa, eta hau da pistatxoskoa. Kolore politia berdea, hauekin dituguna biak hartu, makinarekin, arrotu inditugu, eta mauketa sartu ditugu. Orduan hain,
izango da, prozedura da, hoxe, hauek musti pixka bat, gero lehenengo geruza bat kafian azpian, beste bizkotxo pusketa bat, geruza bat pistatxona, eta nahi izan ezkero berriro geruza bat, ero gabe, eta ero kakao dutza, hor doka dela. Saltza jarriko dio hemen azpian, eta listo. Arki. Holan postre, ez dakit, ponposu bat. Osua, oso osua. Inauteritako modukoa? Gaina Zateko ez. badator, ez? Inauterik laizter ditu. Inauteritan, normalen inauteritan zer jaten. Torradak. Hoxe, eta ez aldaude ondo torradak. Bai, izugarri. Orduan, funtzionatzen duena zetako alda, aldezek zetako, funtzionatzen badu zetako aldatu. Funtziona. Claro. Si funtziona, ondo dago. Bueno, ba horrela, bete nahi duzen moduan, nik holako nireko arekoa desaten mon, holako, bueno, Esan? opiltxoak. Vale. Opiltxoak ite ditut, bakoitzak nahi duen egitea dauka. Zer esan behar nuela, ba, uste zen duen. Bueno, betiko kantzion bat. Ez. Hemen, eta venga, bigarrena. Ordena berdin du, Nik kafean egin dut azpian, baina nahi izan ezkero. Eta gero bitu, egia esan pistatxoak gordinak dena janditugu, baina gero bukaeran ganetik, kakaoaren gainetik batzuk botatzia zuritutakoak ondo egongo zen. Baina, bueno, hemen daude denak. Pistatxoa kremak ez da inoiz dastatu duzuen, guk pistatxo hautzean erabile du, baina saltzen dute, Nutella eta saltzen dute moduan, pistatxo krema saltzen da baita ere. Eta horrekin egin alda berdina, prozedura berdina. Pixkat gutxiago bota behar da, hemen bota ditugu 300 gramo, bestetara gutxiago, oso konzentratua da, baina, bueno, benetan, zoragarria da, eta, bueno, balio du baita, Bueno, Garezia. baino, oik azken finen daude olako errota moduko ehotzaile batzutan, iten da olako purea edo pasta, eta zigorrek esan bezala pistatxoana, arbendolana betikoa da, gaina arbendolana Bai. garai baten esnea edo esnea ordezkatzeko erabiltzen zen, hortatik 2 hirukoiaraka da urari erantzi, Bai. eta hori edaten zen. Bueno, ba, antzina edo esan dezakegu, eta gero daude intxaurrenak ustez badao, frutu lehorra anakardoana, pila, bai. fijo, eta gero nola ez, taina, sesamoana berdin azken eta finen. kakaoetena. Baita ere, hori da, azkenen prozedura beretik frutule horrek ematen duen olako joku medio, hoxe ditu. Betxo, nik kakaoetea itxua naiz kakaoetekin, eta ala ere kakaoete kremakin, erosi izan dut, ez da izuan ogitartekoa, ikuste duzolan, egiten dutela jendeak ogitarteko horrena, eta... Zigor, ikusten da amerikanoak ikusten. Baina, ni badauka lagunen babe, bai. Sandwichean letxu ostokin oi jaten da. Probatzea izangoa, baino... Naiz ni, ez, eta beri hortan esatuz, kakaoete guztua dauka, baina... Beha, guazen noren errepaso txiki bat ditia. Nola ikusten da pelikulatan kakaoete krema? Apio zurtuin bat bere pototxoan sartu eta hori ozkatzen, ez? Gaina, normalen moldeko ogiakin egiten dute, ez? Baita ere. Hori izango da igual failua. Nik hemengo ogiakin egiten dudala, ez dudala moldeko ogiakin egiten. Bueno, ez dakit. Ni nahiz moldeko oso... Moldeko ogia bakarrik gustatzen zait, urdai azpiko egozia eta gazta, eta ero plantxan egin da. Holan bai. Plantxan egin da asko aldatzen da ogi hori. Baina beste, gurin pixkatekin plantxan egin da ogi hori erabat aldatzen da. Ez daukaz ikusirik. Hori da bikini. Bikini ez dakit, hori da gozua. Eta guain operazion bikini... Oaindik, ez? O ja hasi behar gara operazioa. Azteko, zein da horre limitia noiz da, holan berandu jota? Baina ez dakit zein da, baina aurtengo operazion bikini izan liteke hori. Sandwich bat, noizen behin. Holako bat? Noizean behin? Noizean behin, bai. Abusatzeak, bakizu dakarren gero. Abusatzeak? Bueno, garri buelta politxak. Bueno, kakao pixkat. Tiramisu ematen horrek. Baietz. Izti botako, pixkat, tak. Eta honekin bukatu du, platenean jarri, rasio bat, saltza, noski. Nengo dena betxu, saltza, oinarri on bat. Buroil guztia, normalean hori biltzen egin margotzen da ez da izan, ez. Oinengo duna ondo oinarria. Arrautza frigitu bat emateko honek. Ez, arrautza frigitua ez. Eskatuta, eskatuta daukata, gaizkari eskatuta diot. Ostrukan arrautza. Nahi dute errezeta batein eta oindik ostruka berria jarri ituzte eta arrautzarik jarri ez. Bueno,
Oizerra, pistatxoan antzera, etorkizuneko... Ba, ez dakit, baina nik esan dio, dola jarritzen badu langile hori, ez. Bueno, ba, hemen daukazue, pistatxo, kafe eta esti pastela. Bueno, Jaienen, lantalde guztia probatu ditu, kremak, zuketanik izan eze. A ber, saltza. Bikaina. Wow. Saltza bera bakarrik hori probatu dugu, eta, zora harri. Itzik gabe. Itzik gabe. Hau, bestea, hau lan laguntza, Oso nazigor, benetan, eskerrik asko. Eskerrik asko, zuri hemen gurekin egoterren. Itzi gabe ez, baina, bueno, hitz gutxikin bihar arte agurtzeko lain bai. Beraz, eskerrik asko gurekin egoteagatik eta bihar badakizu hemen zita dugula, beraz? Ondo izan, osi bizit, agur.